Orain, lehenxiago bideoan ikusi dugun herri kirola hemen eskola barruan egiten saiatuko gara. Horretarako beharko ditugu makila luze batez eta 3 angeluz osatu dugun tresna moduko hau. 16 bat makila txikitxo honelakoak. Metrua eta klariona makilatxoen tokia zehazteko. Eta kronometrua epailearentzat. Esparrua dagoeneko prestatua dugu. Makilatxoek belarraren papera beteko dute eta eskuleku du makilak segarena. Saio bakoitzean segalaria eta laguntzailea arituko dira. Epaile nagusiak aginduak eta denborak emango ditu. Segalariak parean dauzkan 2 makilak ezkerreko marraz beste aldera eraman beharko ditu. Makiletako bat marraz barrutik gelditzen bada, kirolariak ezingo du jarraitu dagokion tokira eraman arte. Laguntzailea segalariaren atzetik abiatuko da, eta honek mugitutako makilak berriz ere bakoitza bere lekuan zutik jarriko ditu. Segalariak 2 pasada egingo ditu, eta jokua laguntzaileak azken makila bere lekuan jartzen duenean bukatuko da. Joku hauek proposamen bat baino ez dira. Irakasleak bere irudimenaren arabera alda ditzake, bai tresneria baita jokuaren oinarriak ere.